Bai, a ber, gaur zelako gona dago behin. Horreitxuan, atzo nagoezik eta kangoa. Bueno, gero, a ber, agartzen dien. Bai, a ber zelako hartzaldia dago baina. Ai! Joder, ez da binda. Ai, gaur be, a ber, gaur bakarrik hartzaldeana, jo, zein goguk. Artista baten pentsamentuek ilusioz beteriko maletien nazni zerutik datorren iserren eutze uda berrize mugitzen daben aizie itxasoak apurtzen daben nolak duen nor zara zu erantzunen gotzu, probatu eta jakin egingo gozu. Nona sendinozu, neure kapitaina, zua sogeratu nahiko lukena. Diamante koloreko kristalesko edalontzile alboratuen jozu Desioaren ate gaurrien zure gitzek belarrizetan sexua soilik izango da euskera batuan gorputzek bat